Nafarroako txapelduna, bigarren postua, Niko Kiragazita, lasterketa itzela etxekoa. Bai, egia esan ondo atera dena ez, azkenean talde murriztu bat geunden, eta gu bi geunden Nikotani, eta oso ondo jolastu ditugu gure kartak, ondo banatu dugu lana, eta azkenean esprintean lehenengo eta bigarren egitea oso pozik. Gaurkoan sufritzen jakitea garrezkoa zen. Ni egia esan oso ondo aurkitu naiz, eta eguraldiarekin egia da sufritzen jakin behar zela, eta motivazio hori genuen ere guri eguraldia gustatzen zaigu, beste batzuei ez hainbeste, eta guretzat puntu positibo bat izan da. Nafarroako txapeldun eta gainera Euskaldun txapelketa puri-purian jartzen berriz ere. Hori da, ez, Nafarroako txapelduna, eta Euskaldun txapelketan puntu bat moztea lortu dut, uste dut Julenek 3. egin duela, baina hor dago gauza, eta puntuak hartzen jarraitu beharko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko.